hirigune zabal publiko eta ireki bat da. Hau, plaza bat da. Plaza, bertsolarien ingurune naturala da. Ba hemen, etxean bezala, Eta plaza da, Bizkaiko bertsolari txapelketako txapeldunari txapela jantziko diona. Arantza, plaza, Zamora. Bizkaiko bertsozale elkarteak erabaki du Arantza plazak jantziko diola txapela Bizkaiko 2025ko txapeldunari. Modu horretan, eskertu eta aitortu nahi dute Arantza plazak hezkuntza arautuan bertsolaritza irakasle bezala egindako lana eta ibilbidea. Eta gaur, hitzetik hortzeran, Arantza bera elkarrizketatuko dugu. Finalistak erabakita eta kasillako finala ate joka dugula, Bizkaiko txapelketako final aurrekoen errepasoa egingo dugu. Ongi etorri Arantza plazaren hitzetik hortzerara. Arrastion markina, semein zoragarri, laboralean izan nuen zure barri. Gero bertso eskolan, lehen oinak ezarri, txokura kartel bila, etorri naiz sarri. Akerbeltz bertso gaurik, onenen euskarri, Karmenak erregeak, erlatxta buztarri, bizitza erdigoaz lotuta elkarri. Emandakoa bueltan nahi dizut ekarri. Emandakoa bueltan nahi dizut ekarri. Bertsolaritzaren ekosisteman askotan aipatzen da itzaleko eta isileko lana. Bizkaiko bertsogintzan Arantza plaza izan da lan hoietan aritu denetako bat. 2004tik erretiroa hartu arte, hezkuntza arautuan bertsolaritza irakasten aritu da. Bera izango da aurtengo Bizkaiko txapeldunari txapela jantziko diona. Eta hitzetik hortzeran gaur Arantza plaza eta bere lana ekarri nahi izan ditugu plazaren erdira. Arantza, Bizkaiko bertsolari txapeldunari txapela jantziko diozu aurten, irudikatu duzu momentua? Egia esateko bai. Proposatu zidatenean, baulako zirrara bate sartu zitzaidan, eta ez nuen gehiegi pentsatu, eta begiak itxi eta esan nien, bai, hau egin behar dut. Etzat, ohore handi bat da, bertsolari bati txapela jartzea, eta nire ibilbideari puntu eta parte bat emoteko, nire bizitzari, bertsolari bati txapel bat jartzea, niretzat handia da benetan. Eta nola hartzen du batek horrelako albiste bat? Ez nuen espero, inondik inora bez, azkenengo pentsatuko nuena, hori proposatuko zidatenik, baina oso harro sentitzenaz eta pozik nago. Bertsorik kantatuko duzu kasillan? Nik beti esan dut, ni ez naizela bertsolaria. Ni beti esan dut irakaslea naizela. Bertsolaritzako irakaslea. Orduan, uste dut ez dudala han bertso bat abestu behar. Uste dut gainera ez dagoki dela. Oraindik demoratxoa duzu pentsatzeko, baina goazen epelera eta hitz egin dezagun bertsolaritzaz eta transmisioaz. Jarraituko dugu. Goazen Gorka eta Txaber, lagunak sari. Eta 20 urte daroa zuez alkarregaz biziten. Zuen ingurukoan gandik, sarritan entzuten dozue hori ez tala ganora. Eta zuon etorkizuna serioago hartu beharko zeunkiela. Gorka, Txaberrek beti erantzuten dau zuon autuaren defentzan. Zuri ez dautzu ardura besteek zer dinuen. Ezkon bizitza hautatu dute, parrandatik erretira, eztei bidaia egina dute, denek oso urrutira. Gure bizitzaz gora eta bera alere ibiltzen dira.
Elirateke arduratuko, zoriontsuak balira. Hogei urtean batera eta jarraitzen dugu zutunik, apenas dago biok batera, afaldu ez dugun egunik. Ni lasaiago gelditu oinaiz, jendeari erantzunik, uler dezaten ez daukatela, horrelako maitasunik. Eta guk ze plan eukiko dugun, ba etorkizunerako, galdera hori botatzen dute, duda harturik aintzako. Bere haurtxoen bokadilloaz nekatuta eta txarto, ta guk denbora hartu ohi dugu geure buruarentzako. Murgildu dira haien ustean, bizi serioetara, ta zoriona bizi dezake, bakoitzak bere erara. Gure bizian norantz goazen, galdetzen digute ara. Joan beraiek egingo dira, gu aspaldi heldu gara. Eta probatzen ikasi dugu, horko tango generoak, ta inbidiaz guri begira dabiltza majaderoak. Baina betiko izango gara, txolin samarrak eroak, gure lagunen seme alaben tio jator solteroak. Zu eta biok txolintasunaz, oso arro gaude, besten umeak maitatuz eta gurerik eduki gabe. Majaderoek bihar berriro eingo digutenez galde, zabaldezagun botilatxo bat, maitasun berrien alde. Txaber eta Oiana, aspaldiko lagunak sarie. Gaztetan, motxila lepoan hartuta munduko bastardanetan ibilitakoak. Urteetan, alkarren barririk eukibarik egon eta gero, Benidorren egin dozue topo. Bakotza bere familiagaz.
aspaldiko oiana, hau da ikusmira, sombrilla eta guzti, hondartza erdira, motxilarekin joaten ginen lehen mendira, orduko atunlatak nun geratu dira, orduko atunlatak nun geratu dira. Orduko atunlatek hainbat erakarpen, baina beitu urtek zebiden dakarten, lehen genbiltzan munduan bueltak ematen, ta orain juntatu gara beste mundu baten, ta orain juntatu gara beste mundu baten. Lehen eguzki galdatan, orain ezkutuan, lehen ibiltzen ginenak mendian kantuan, gaur hondartzan elkartu estresan puntuan, eta bi umerekin txakurran lekuan, eta bi umerekin txakurran lekuan. Lehen guretzako zen aisia astia, ta orain familiak aze sarraskia, bi umeta txakurra aze angustia, lehen biok kritikatzen genuen guztia, lehen biok kritikatzen genuen guztia. Haze jende modua Benidorrekoa, niki fosforitoa eta betaurrekoa, lengo burutik dugu oraindik lepoa, hanboton ibiltzen da jende antzekoa, hanboton ibiltzen da jende antzekoa. Bueno, baina ezingo zaio egin muzin, poza berreskuratzen, nahikoa alegin, hartu motxila eta mendira aldegin, akordatu gaitezen lehengo garaiekin, akordatu gaitezen lehengo garaiekin. Arantza, Bizkaiko Bertsozale Elkarteak bertsolaritza irakasten egin duzun lana aitortu nahi du, zu txapelemale izan da. Nolatan hasi zinen zu bertsolaritza irakasten? Ni beste leku batzutan ibili nintzen irakasle, bai hezkuntza arautuan, eta gero hainbat urte eman nituen Zenbatgaran Bilbon Gabriel Aresti euskaltegian euskera irakasle. Eta esperientzia ona eta polita izan zen, baina beti gertatzen dira gorabeherak edo aldaketa premiak, eta utzi nuen, kurtso bukaera izan zen, eta Bizkaiko Bertsozale Elkartean eskatzen zituzten bertso irakasleak. Eta etxean esaten zidaten, animatu eta apuntatu, baina zelan joango naiz ni bertsoak irakasten eta hori. Eta bai, venga, aurkeztu. Eta,
aurkeztu nintzen, iraila etorri zen, eta esen etortzen deia lehenengo astea pasatu zen, eta halako baten deitu zidan Joanak, eta esan zidan, onartu zaitugu, eta ikasturte honetan hasiko zara bertsolaritza irakasle. Eta bertxotan noiz ikasi zenuen? Ez nintzen oso zaletua ere, baina, gero suertatu zitzaidan bertsolari batekin liatu nintzela, eskondu nintzela, eta orduan hasi nintzen bertso zaletzen. Lehenengo 80ko txapelketa hura nik ez nekien zer zen ere. Bertsolari txapelketa bat, aldaketa bat bai somatzen zen kanpoan, euskaldunen artean, 80ko txapelketa berezia izan zen, eta orduan hasi nintzen ni bertso zaletzen, eta buruan daukat Jon Lopategi. Jon Lopategi eta Xabier asko ibiltzen ziren elkarrekin, da hortik hasi nintzen bertso zaletzen. Eta gero, lehenengo txapela irabazita gero, Xabier joaten zen Iruñara, Udako Euskal Unibertsitatera, Larraunan egiten zenean, berakan bertsolaritzako klaseak ematen zituen, eta ni denpora pasa, leku guztietara joaten nintzen, eta ara ere bai. Eta han hasi nintzen, orduan, oso helduan nintzela, teknika ezagutzen, nola lantzen zen, puntua, atzetik aurrera, orduan hartzenik ez nekien ezer. Eta sekula pentsatu zenuen irakasle izango zinela, bertsolaritza irakasle? Ez inoiz bez, ez da burutik pasatu ere ez. Hasi nintzenean ere zalantzan neuzkan, zer egingo dut nik hemen, baina lankide honak eukin nituen. Egia aitortu behar dut, denek lagundu zidaten asko. Eta zer eman dizu bertsolaritza irakasle izateak? Eman dit poza handia. Asko ikasi dut, batez ere umengandik jaso dudan eskerrona. Eta hori oso potentea da, umengandik eskerrona jasotzea. Notizia bat emon deutzue, ez dozu ondo hartu. Hizkuntza txiki batek behar dau, sendotutako zarea, ez da nahikoa zare sozial, baten bideo parea, notizidanak eta euskaraz irakurrita sarri daukadaz, baina hau da galbaea. Pasau jakuna urtetan gora, dakazu nahiko grabea, irakurtea kostetan jaku, zelako bakardadea. Berria behar dabela itxi, enau harritu barriak gitxi, zelako nobedadea. Ez gendula rentablea. Ze polita dan eta ederra, gure hizkuntza euskara, hori esan da aurrerantzean, isildu oi gara ara. Irakurleak behar genduzan, eta erderak kendu euskuzan, ja ezei dator plazara. Paperak eukan krizia eta orain bota begirada. Lehenengotik joan jakuna, igual txikia bera da. Elkartu eta
egin leikela, beste aukerarik ez da bestela, baina asko behar gara, tanik antzautan hau jada. Imanol eta Txaber, Markinako dendari bizarie. Imanol, Txaberrek esan deutzu Black Friday dala eta saltoki handiek egiten daben kanpainari aurre egiteko, berak beherapenak egingo dauazala egunotan. Portzelana eta kikara gabiltza hemendik ara, eta itzoiek entzute utxak sortzen dit ikara. Gu bi markinar baikara hemen bertatik bertara. Ze Black Friday ta ze ostitxea ber gaur zapatua da. Ze Black Friday ta ze ostitxea ber gaur zapatua da. Eta pentsaz eta amaino, zapatuz beden daraino, jankien modak iritsi dira, aspaldi onaino, eta guk ze desengaino, baina ondo pentsataino. Ostiral beltz bat nahiago nuke, bizi beltz bat baino. Ostiral beltz bat nahiago nuke, bizi beltz bat baino. Azelako sententzia, diruaren presentzia, azken aldian modak bihurtu, dira esentzia, ta gure penitentzia da jankien erentzia. Taien kontra soilik daukagu desobedientzia. Taien kontra soilik daukagu desobedientzia. Desobedientzi planetan, ote zabiltza benetan, iritsi dira Black Friday eta lana igandetan, gaude on eta txarretan, adaptatu beharretan. Mundu berrian ezin da bizi, balore zarretan. Mundu berrian ezin da bizi, balore zarretan. Aspaldi gaude makalgu, jokatu nahi duzu malgu, baina ateak ezin ditugu horrela zabaldu. Aitxa bernola azaldu,
naiza inorresten salbu, nire burua saldu baino lehen, nahiago ez saldu, nire burua saldu baino lehen, nahiago ez saldu. Beraz obeden da bota, eta jarraitu itota, bazuk ez saldu zeure burua, ni merkenagota, jarraitu zure borroka, sorte ona dizut opa, portzelana eta kikararekin Amazonen kontra, portzelana eta kikararekin Amazonen kontra. Jone eta Oiana, nerabeak zarie, eta denboratxua daroazue alkarrega zurteten. Lehenengoz narrutan egiteko geratu zarie gaur. Alkarren ondoan zagozie, urduri, nondik hasi ez dakizuela. Beti hain guapa gabiltza biok, inoiz ez gaude itxusi, eta elkarri zenbat poema eta begirada kursi. Ta gaur ezin igarri, ama zekakalarri nondik ta nola biluzi. Serie asko bai baina pornorik ez dut sekula ikusi. Serie asko bai baina pornorik ez dut sekula ikusi. Zula zaiegon zeren pornoa, ez da oso erreala, zuk eta biok egin behar dugu, irtetzen zaigun bezala. Gaur baneukan asmoa probatzeko orgasmoa, ikutuz zure azala, baina uste dut hasi aurretik bukatu egin dudala. Baina uste dut hasi aurretik bukatu egin dudala. Hainbeste urte, hainbeste une, hau iristeko peskizan, debekatuta zegoela ere, esan ziguten elizan. Eta zure susmoa, hau zela orgasmoa, aitortu didazun gixan. Besterik ez duzu esan, hori ezin izan da izan. Besterik ez duzu esan, hori ezin izan da izan. Zeren lotxati eman dut orain, zure ganako pausoa,
niretzat oso arraroa baizen egoeraren kasoa. Hain orgasmo izia laburra ta zutila, deserosoa, baina barrutik ahoskatu dut abezedario osoa. Baina barrutik ahoskatu dut abezedario osoa. Arantza, zergatik da garrantzitsua hezkuntza arautuan bertsolaritza ematea? Ni hemen hasi nintzenean, aurretik ibilitan nengoen hezkuntza arautuan ere, eta orduan nien nintzen ez naz bertsolaria, baina pentsatu nuen, nik baditut beste errekurtso batzuk, eta, bakoitzak bereak aurkitu behar ditu. Orduan, ni pentsatzen nuen, lehenengo nire hasiera izan zen Bilboko eskoletan. Eta Bilboko eskoletan, ez da bardin Atxondora joan edo Bilbora joan. Orduan, euskera aldetik ere, hizkuntza ere, maila egia esan da dena da, eskaraziko aldatzen. Eta orduan, nik saiatuko naiz euskeratik lantzen, eta hor ahalegin handia egin nuen. Ez da bakarrik bertsolaritza lantzea. Ni behintzat saiatzen nintzen hizkuntza lantzen, kultura, gure herriko kultura zabaltzen, beti albo batera utzi barik, bertsoaren teknika. Azken baten, bertsozale elkartearen helburua ere hori da. Bertsozaletzea, gaur egungo gazteak bertsozaletzea, eta bertsolariak ateratzen badira asko, hobeto. Haur bati zertan lagundakioke bertsoari buruzko gauzak jakiteak bizitzarako? Haur bati erakutsi eta transmititu behar zaio bertsoarekin gozatu egiten dela asko. Eta, nik ezin dut hori zaila da, ez. Zuk hori lortu dezakezu. Orduan, pausuz pausu, astiro joan, lagundu, bere produkzioa lortzen, eta gozarazi. Bai prozesuan, eta baita ere lortu duenean zerbait egitea. Bertsolaritza gozatzeko bide bat izan daiteke, baina batzuetan baditu momentu ez hain goxoak, hor daude lotxak, beldurrak. Irakasle bezala nola laguntzen zaio haur horri? 5., 6. mailako umeak dira, batzuk ausarta dira, beste batzuk lotzatia dira, eta beste batzuk beste arazo batzuk dauzkate. Orduan, nik beti erabili dudan bidea da umea irabazi, umea nereganatu. Eta orduan, konfidantza eman behar diozu ume horri, hemen gatoz ondo pasatzera, eta zuri erakustera honekin ondo pasatuko duzula, eta gai zarela. 2004an hasi zinen irakasle, eta erretiroa hartu arte horretan aritu zinen, zenbat aldatu da bertsolaritza irakasteko modua? Asko. Egia da, asko eta azkar. Gizartea ere horrela doa. Arin eta bertsozale elkarteak apustu handia egin du, baliabide berrietara egokitzeko, webgunea, bertso ikasgela, zoragarria da. Guretzat, irakasleontzat, ikasleentzat, ikasleek eskuragai daukate, beraiek nahi duten material guztia, entzuteko, abesteko, egiteko. Gu hasi ginenean, liburu bat eramaten genuen, eta gutxi gehiago. Bizkarra, entrenatzaile pertsonala zara. Etxebarria Sarragak duela aste batzuk deitu eutzun sugaz entrenetan hasteko. Geratzen sarien bakotxean nekatuta dagoala esaten deutzu.
Entrenatzea kristautasunan antzerakoa dakasik. Ez du sekula funtzionatzen norberak sinistu ezik, norberak sinistu ezik. Baina helburuak sinezgarriak jarri ezkero hobeto. Nik entrenatu gura dotzoik, bihotzekoak ez joteko, bihotzekoak ez joteko. Zuk entrenatu behar zenduke, horra eksperto aitortza. Bihotzekoak eman da zalei, lapurtzeko ai bihotza, lapurtzeko ai bihotza. Esaten dozu lenik presbanka eta burpia zoruan. Behintzat azaldu eiztazuz danak nik ulertzeko moduan, nik ulertzeko moduan. Presbanka eta burpia gura ez badituzu sikiera. Gura baduzu joan gaitezke belar fardoak eitera, belar fardoak eitera. Lehen be ikusi dot jardun hortan, sarritan hainbat persona. Fardotanen azorren trebea, bedarretan banaz ona, bedarretan banaz ona. Beraz belarra sartzen omen da, zure barne pasioan. Bautzi kirola ta puntatu desintoxikazioan, desintoxikazioan. Bano hemendik eta prest nago, atxeden hartu beharko. Ta proposito ambiziosoak igual urte barrirako, igual urte barrirako. Mosubi emoteko urreratu jatzu. Atzera egin dozu. Inoiz ez da erabakitzen, zauri zarrak noiz ireki, baina noiz bait zerbait ala, nolatan genuen senti. Elkarri kontatzen hasi, nondik hasi bageneki, nola baboso gugana, urreratu oizen beti. Botere figura eta autoridade izaki. Bere momentuan naizta, ahotsa ez genuen jaiki. Urteak pasa ondoren, kontatzea erabaki. Behin erasotu gintuen,
eta berak ondo daki, behin erasotu gintuen, eta berak ondo daki. Aibat sentitzen denean, bere munduko errege, guztiak sentitzen ditu, inguruan bere mende, gizonala bizi izan da, gizartean mendez mende, baina bagoaz aldatzen, bai jendarte eta bai jende. Ni jada naiz izango horrelako entitere, eta naizta ez sentitu ala super errebelde, zaplasteko bat ematen, ausartu naiz ala fede, ala berak ulertu du, baita inguruak ere, ala berak ulertu du, baita inguruak ere. Esan digute oso lankide maitatua izan zarela, bai bertsozale elkartean, bai irakasleen artean ere, nola bizi izan duzuzuk maitasun hori? Danak lagundu didate beti asko, eta oso maitatua sentitu naiz. Oso maitatua. Sentitu nuen gogo honez laguntzen zidatela, eta onartua sentitu nintzen taldean lehenengo momentutik. Irakasle taldetik aparte gero, kudeatzaileak daude, gero Euskal Herriko elkartearekin ere eduki genuen harremana prestakuntzak egiten mintzolara joaten ginen, gero Euskal Herriko irakasleekin ere egoten ginen, eta hori ere asko estimatzen nuen. Nik neure burua, neure lekua egiteko beharra ere sentitu nuen talde honetan, beste erreferentzia batzuengatik ni banen bilen bertso munduan, baina nik nahi nuen nire lekua, nire bidea egin, eta denen artean lagundu didate nire lekua egiten eta aurkitzen. Orain, erretiro hartuta, zer moduz bizi zara? Oso ondo bizi naiz. Oraintxe sentitzen naiz pizkat askatu egin naizela. Orain ja, neuk egin behar dut beste bide bat. Familia, amama ere egin naiz, eta horrek betetzen digu dena. Denpora daukat, denpora eta gogoa gauza desberdinak egiteko. Hitzetik hortzeran gonbidatu guztiei galdetzen diogu, zein den euren bertsoaldi kutxuna, zurea zein da? Asko dauzkat, bertsoaldi kutunak asko dauzkat. Bat aipatzekotan, aipatuko nuke 80ko txapelketan Xabierrek txapela neuri eskaini zidan. Ni orduan egia esan ez nintzen asko konturatu, ze oso berria nintzen, txapelketa ura ere potentea izan zen, eta nabaritzen zen, bizitasuna, tensioa, txapelketa berezia izan zen, lehenengoa zelako, eta nik tensio hori eta nire etxekoa aneukitzearen tensioa bizitzea, ez zidan utzi momentu hartan eskaintza hori gozatzen. Baina, gero, niri esaten badidazu abestu bertso bat,
nik aizak itxapel zer sentitzen du hori barruan daukat. Ba, ongiru itzen bazaizu, Xabierren bertso hori gogoratuko dugu. Aizak itxapel zer sentitzen duk, ene eskura eltzean, ezaut buruan erabiliko, baizik zintzilik hiltzean. Hiltzea berriz josia diat, nik dakidan bihotzean, han egongo aiz uda beroan, eta neguko hotzean. Bizi naizela biontzat eta berarentzat ni hiltzean. Bizi naizela biontzat eta berarentzat ni hiltzean. Gorka, etxea erosi gura zendulata, Zabaten imobiliariara joan zinen. 10 etxetik gora ikusi dozuez, eta Zabatek beti daukoz danantzako berbapolitek. Baina zuk bateri be ez deutzazu ezerronik ikusten. Gaur 20 metro karratuko etxe bat ikusten zagozie. Geure aukera onena dugu, ta geratu zara bapo. Ondo legoke izango balitz nire txakurrarentzako, nire txakurrarentzako. Txakurta guzti etorri zaitez, hemen bota kanpin da. Ara hormako zulo hortatik itxasoa ikusten da, itxasoa ikusten da. Zer iruditzen zaizu ordean, nago beldurrak airean. Kaka eta txixa egin beharra jaten den leku berean, jaten den leku berean. Pentsamenua erraza dago, gainera aukera aizu. Hipoteka ere biren artean, merke aterako zaizu, merke aterako zaizu. Hipotekata salduko ditut, nik bertan neure ametsak. Ezagun zaigun non joango den trasteroen gela behintzat, traste zarren gela behintzat. Traste zarrentzat eta zeurentzat, ere egokia agian. Beste etxetxo kuki bat daukat, gure imobiliarian, gure imobiliarian. Ai, korbatadun jauna gurgarri onartu behar nizuke. Enaiz nizan egunen baten okupatzen badizute, okupatzen badizute. Bat desokupa dut kontratuan horra gure egitura. Ongi etorri monopolira, hau da zure abentura, hau da zure abentura.
Bizkaiko bertsolari txapelketak parez pare du finala. 9 saio jokatu eta gero, finala baino ez zaio geratzen. Abenduaren 20an izango da Bilboko Kasilan. Saioa arratsaldeko 5etan hasiko da eta sarrerak bertsosarrerak.eus atarian daude salgai. Bizkaiko finalari buruzko informazio eta xehetasunak berriz, irubebikoitza.bertsozale.eus atarian. Imanol eta Aitor, talde bereko txirrindulariak zarie. Imanol, Aitorrek sarri irabazten dau. Irabazten dauen bakotxean, zoriondu egiten dozu eta alkarregaz ospatzen dozue. Gaur ostera, zuk irabazi dozu eta Aitorrek ez deutzu ezer bere esan. Berdin izan algortar edo berriztarra, txirrindulan aspaldi daukagu liskarra. Txirrindulari fina da Aitor Bizkarra, ta galtzean ematen omen du bizkarra. Ta galtzean ematen omen du bizkarra. Rebufoan itxatxita, larri zenbiltzala, euli triste bat likazintari bezala. Nik frenatu egin dut pentsatuaz ala, ilusioa badu irabaz dezala. Ilusioa badu irabaz dezala. Sarritan izaten du nahiko komeria, gaur utzi didazula eta alegia. Diozun hori baldin badugu egia, zergatik duzu horren pikoi aurpegia. Zergatik duzu horren pikoi aurpegia. Zeren liderra ni naiz gure etxekoa, zu txirrindulari bat itxurantzekoa. Egin laguntza lana eta gainontzekoa, horixe litzateke zoriontzekoa. Horixe litzateke zoriontzekoa. Antza denez topera dauzkazu hormonak, 5 orduz txirrindulan igota egonak. Zaintzea langileak, zaintzea personak, hori guztia egin behar du lider onak. Hori guztia egin behar du lider onak. Urrira arte zu zaintzen nabil ekainetik, izerdi majo isuriz nire bekainetik. Ez dizut begituko berriro gainetik, ematen badidazu zure txampainetik. Ematen badidazu zure txampainetik. Bizkaiko txapelketaren finala ate joka dugu. Nolako finala aurre ikusten duzu, Arantza? Finala beti izaten da finala. Horra iritsi dena zerbaitegatik iritsi da eta zerbaitegatik dago hor. Ikusten dugu apurkan panorama ere aldatzen doa. Badatoz gazteak, desberdina ez dute esango, baina beste kolore bat eukiko du. Dana dira desberdinak. Aurten beste kolore bat eukiko du. Bakoitzak dauka bere nortasuna, bakoitzak dauka bere esateko erak, aportatzeko erak desberdina dira, era bat, berriak, bai,
Eta publikoak asko eskertzen du freskotasun hori, veterania beba dago, onintza berriro daukagu hor, eta polita izango da. Txapelketan lanean aritzea ere tokatu izan zaizu. Zer gertatzen da Bizkaiko Bertsozale Elkartean txapelketa garaian? Txapelketa baten atzean lanean ibiltzea oso aberatza da. Nik asko ikasi dut laguntzen ibiltzen. Egin behar dituzu 1000 gauza, 1000 ardura. Han ibili behar duzu isilik eta lanean, eta zenbat ikasten duzun. Txapelketa bat bukatzen denean eta lankideak elkar bezarkatzen dugunean, hori momentu zoragarria izaten da. Tokatu izan zaizu, etxekoak ere txapelketan ibiltzea, eta hori nola bizi da? Bizi izan nuen 80ko txapelketa hori, eta gero 82koa eta besteak, eta gero bizi izan ditut baita ere Mirenen txapelketak, eta gero bizi izan ditut nire lankideen txapelketak ere bai. Orduan hor emozio asko nahazten da. Senarra da, baina alaba da. Da pizkat ikusten duzu, alaba ezagutzen duzu, eta horrek suposatzen du karga gogor bat eta sakona. Zerbait sakonean sentitzen duzu zure alaban ikusten duzunean. Bietatik egin dut. Asko gozatu dut eta sufritu ere bai. Arantza Plaza, eskerrik asko, zure etxeko ateak zabaltzeagatik eta kasilan ikusiko zaitu. Bai, eskerrik asko zeueri etortzeagatik eta oso pozik. Eskerrik asko. Bertso eskola tipia, baina zinez lagun arteko bertso eskola hori egin. Eta lortu dugu ere kostatzen dena, nire ustez bertso eskoletan dela jende guztiak egitea bertsotan. Eta gira elkartzen girari, bada astapeneko giro hori sartzen gira, eta 30 minutaz hitz egiten dugu pasaden egunaz, pasaden asteaz, eta batzutan askaria egiten dugu ere, eta hori da zinez giro hori, zinez giro berezi bada bertso eskolako giroa. Azten gara, batzutan gogo txarra azten gara, pero gero hobeto, eta egiten dugu sortziko handiak, sortziko txikiak, puntu erantzunak, eta saio batean egiten direnak. Bueno, beti zen gara super gutxi. Bai. Gure maximo izan da 3 pertsona. 3 pertsona. Baina, eroaten gara oso ondo gure artean eta pasatzen dugu oso ondo. Bai, gela txiki baten, dano batu eta horre bertzutan, ondo giro honean. Gero bai egiten dugu ariketak, baina gero egiten dugu jorazak, tarot eta holakoak. Daude handintarte ezberdinak, orduan bakoitza doa bere ritmora, ze batzuk daramatzago urte gehiago eta beste batzuk gutxiago. Zaila da lan egitea ere bertso eskola horretan, ze dago nivel ezberdinak. Bada ere, aizialdi moduko bat non lasaitu eta gero ere gure artean askotan ibiltzen gara saio erdia hitz egiten. Elkarketan gaztelenetan 5-etatik 6-etara, muten dagoen arte, eta irakasleak daku Aitor Tatiak eta Bitor Zubiagirre, minatiko batzuk. Baina gero bertsoak itea, jartzi zute gaia eta egiten duzu zure bertsoa, zure ritmoan. Hori da, nik ere jartzi zute gaia eta lehenengo pentsatu beste pertsona baten papera edo zure papera nola azaldu nahuzuna eta gero hor buruak nola ematen dion pum-pum. Nik eixen guztantxatena zagonek edala ambientia eta dagoen konfiantzia bat besteakin. Eta, bertzuak sortzerazko momentu hortan ez aukitia presioa gainean. Lasa egitea eta bakoitzak guztantxakona eta esatia. Batzutan ekartzen ditugu palomitak eta, gominolak, pixkat goxatzeko. Saio aurretik urduri, erdi garrasika, nik kasila nahi nuen eta eskasita. Orain ondo ibili naiz orain eskasita, Markinako unian abesten hasita, gaur betzeragoa zerbait ikasita.